xaun gaztiak, entzun gure lekaixua. Oñatin, Ireiak 24an ospatuko duen kilometrotako erronka festara gonbidatzen zaitugu. Ondo entzun dutxe, Ireiak 24an. Hortarako gutxienez 8 eta gehienez 16 partideko taldeak osatu da. Kontuan izan 9-3 eta 9-4 ikasleak izan beharko diala, eta erdixe mutiak eta beste erdixe neska. Eta ez ahaztu kapitaina. Ezin eta pasatuko duzue. Askotariko froga gustagarriekin. Abenturaz beteak. Eta gainera, finalean guztiok hartuko dugu parte. Etorri Oñatira ondo pasaitxera eta lagun berriak itxera. Iraian 24an,